ekipo, gaurko saioen beko gorputzagarreko luzaketak egingo. Lehenengo, zutik, pareta erabilitza, edo poste bat, eta bigarren zatixa etzanda. Gogoratu, luzaketa bakoitzien 4 edo 6 arnasketa luze, edo 15 edo 20 segundu mantendu. Vale? Arnasten. Lehenengo ariketa. Bizkarra eta beko gorputzagarreko atzekaldia, isketibiadak eta bikiak. Bigarrena. Bikiak, bizkarra. Aldatzen dugu, bai? Hirugarrena, solo eta bikietan kontzentratuko da. Danborra zuzen, aldaketa. Laugarrena, kuadricepsa. Alde bat, eta bestia. Ondo, eta maitzeko, hornoz-horno, bizkarrezur guztia flexionau, beko gorputzagarra, bai luzatzeko, bai? Mantendu bertan. Eta gora, lehenengo zatia, inja. Bigarrena. Etzanda, beko gorputzen luzaketa etzanda. Lehenengo, bikiak, iskioakin zentroko gare, banaka. Bi eskuekin, enpeinetik hasi eta joan urruntzen. Aldaketa, lehenengoan. Bigarrena, abduktoriak. Norbere pisuakin edo bultzatuz, baina astiro. Hirugarrena, kuadricepsa, mokorraren, aldakaren ekstentzioakin, luzatzen da. Alde bat, eta bestaldia. Gero eta flexio, ekstentzio handixagoa, luzaketa handiagoa. Jarraitzen dugu, gluteo, iskio, alde bat, eta bestaldia. Eta ostian, masajeakin, berriro atzekaldia luzatu. Lehenengo alde bat, masajea aldatzeko, eta bestaldia. Bueno, ekipo, beko gorputzaren luzaketa, amaitxuta. Hau izan da gana. Animo!